Kaixo, egunon guztioi, zer modu zabete? Bueno, badakizue kirolak ez duela adinik, ezta? Horrexegatik gaude gu hemen hori berresteko eta etxean gu ikusten zaudeten adineko pertsonekin kirola egiteko. Animatuko zarete, ezta? Orain arteko dinamika berdina izango du gaurko saioak. Lehendabizi, ariketa fisikoa egingo dugu Inigo Bintzentsekin. Eta gero, nirekin, mindfulnessa egingo duzue lasai bukatzeko. Zuen egitekoa? Ba beti bezala, erraza. Telebistatik ikusten duzuen hori, zuek egitea. Guk egiten ditugun ariketak, zuek ere egitea. Honela elkarrekin egingo dugu ariketa fisikoa. Bai? Da ulertuta? Prest ezta? Bagoazen ba, Inigorekin gorputza aktibatzera. Bueno, gaurko honetan behamen gatoz, dana prest, zelan ez, eta bosgarren saio honetako ariketa batzuk azaltzeko. Gaur beste barik, jakin, betiko modu, 90 minutu ariketa fisiko egitxo, 20 minutu minimo egunero beharrezkoa, eta egoera honetan geixa, konfinamentu honetan geixa, eta alegin du ordubike beti zoz eitzen egotia aktibo. Ez egon ordubi leku baten jarritxe, edo etzun dute, hasi que beste barik, hemen gatoz. Gaurko honetan biko guen trabankulu bakarra ariketak egitxeko, makila bat izango da, eskoba palu bat, zehose, baina egurrezko makila batekin oso ondo guz. Hasi que beste barik, hau pasuek, eta aurrera. Bueno, betiko morun, gaur ibiliko zeo zer, da ibiliko makila hori, beroketan ibiliko makila bat, geroengo geure koordinazio entrenamentu bat, eta luzatzen amaitzuko, bale? Baina beti bezala, mobilidad artikularra, behitxik eta gora arte. Hasiko gara eskumak bainkakin, betiko lez, astiro, borobilak eitzen, ez astu sekule, kirolain bideoenin, beti lehengo, mobilidad artikularra, aktibazioi punto bat, horretan laguntzen da honek, eta pilo alezinoi babesten. Zuzen, astiro, alborantz, binak, bat, bi, erdira, bat, bi, erdira, bat, bi azkenak, bale. Borobiltzen, bat aurrin, bi, hiru. Atzerantz, bat, bi, hiru. Aurrera, bat, bi, hiru. Atzerantz, bat, bi, hiru. Oso ondo, zabaldu, bilatu mokor hori, eskukora, buru beti erdixan, hori da. Venga, zuzen. Vale, astiro, sorbaldak, guazen. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, hamar. Aldatu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, hamar. Bixe batera, bat, bi, hiru, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, hamar, eta atzerantz. Guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, hamar. Gora eta bera, bat zabaldu, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, hamar. Oso ondo, ukandu gora, bat luzatu, bi luze, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, hamar. Erdira, gogor esku horiek, bat gora, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, hamar. Esku mokorrera, astiro, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, venga, tanok hartzen dugu, makila hori. Makila honekin hasikoa berotzen, makila honekin nengo gaurko ariketa danak, baina beroketa puntu honetan hasiko gara astiro, berakin, zuzen, aldala, nire sorbaldan alturara, hainkak mokorra baina apur bat, hau izango zen mokorra, apurtxua zabalagoa, eta, rotazioi bat erdire. Bi, astiro, hiru, hor, lau, suabe, bost, sei, astiro, zazpi, sortzi, bederatzi,
da 10. Da honengo gu. Aldaketan mantendu, hemendik eta erdira. 1, astiro. 2, bizkarra zuzen. 3, 4, 5, suave. 6, 7, 8, 9, 10. Da honengo gu. 1 gora, da besti bera. 1 hor, erdira. 2, erdira. 3, erdira. 4, erdira. Igarten da, sorbaldak, berotzen, 7, 3 azkenak, 1, 2, 3. Oso ondo, askatu, utziko makila hori, askatzeko apur bat, askatuko gara, da honengo, mokorretik eta gogorarte, mokorretik eta gogorarte. Zabal-zabal, hainkak zabaldu, apur bat, hartu arnasa, 1, 2, 3, aldana, onarte bada, hor arte. Topera, guazen, 6, 7, 8, 9, eta 10. Hona hasiko gara, oin puntetan, bale? Engo gu, orpu altza, topera, hasiko gara bikisek lantzen, sartu hor bikisetan tope, baina pinikotzau koordinazioi puntoa lantzeko aukeran, zuzen, hor, eta engo gunea desplazatu, bale? Engo gu, 5 alde batera, 5 bestera. Astiro, jartzena hor, zuzen, gora, da venga, pausora. 1, 2, 3, 4, 5, aldatu puntetan, gertu, 1, 2, 3, 4, 5. Segi hor puntetan, beste junetorri bat, 1, 2, 3, 4, 5. Aldatu, jarraitzu hor puntetan, hartu arnasa, guazen, 1, 2, 3, 4, eta 5. Askatu, gelditzen hemen, berri zengo beste buelta bat, bale? Beste 3 junetorri. Askatu apur bat, makilekin lagundu, askatzeko apur bat hor, bikisek, eta berriz, bale? 3 junetorri, 5 pausu bakoitzeko. Zuzen, lurrakin paralelo, danokora, goian, guazen. 1, 2, 3, 4, 5, jarraitzeot goitxik, buelta, gertu, 1, 2, 3, 4, 5, jarraitzeot hor goixan, guazen. 1, 2, 3, 4, 5, buelta, berriz, 1, 2, 3, 4, eta 5. Buelta, da askatu. Bale, da 3 eta azkena. Askatu hor apur bat, askatu hor apur bat, venga, guazen. Gora, 1 eta 2 eta 3, 4, 5. Jarraitzu goitxik, buelta, bizkarra zuzen, 1, 2, 3, 4, 5. Buelta, puntetan, hartu arnasa, guazen, 1, 2, 3, 4, 5. Buelta, orpo puntan, guazen, 1, 2, 3, 4, eta 5. Urrengo ariketa, eskatu apur bat, igarten di hor, bikisek ja berotzen, engo gunea hor pokin. Harri hor, 1, 2, 3, 4, eta 5. Buelta, gertu, 1, 2, 3, 4, eta 5. Buelta, 1, 2, 3, 4, 5. Buelta, oso ondo, guazen, azkena, 1, 2, 3, 4, 5. Gelditzen az, beste 2 itzuli, venga. Paralelo lurrakin, guazen gora, 2, 3, 4, 5. Buelta, guazen hor, 1, 2,
bizkarra zuzen, 5, alegindu, puntak lurra ikutu gabe, 1, 2, 3, 4, 5, buelta, gora, azkena, 1, 2, 3, 4, eta 5. Oso ondo, oso ondo. Bueno, jarraitzuko, makillakin, ariketak aldatuko, eta hona alegindukoaz, bizkarra zuzen mantentzen, paralelo lurrakin, hainka bat aurreratu, eta hor, ezin gara mugitu, bizkarra zuzen, geldi, hartu, guazen, 1, hartu, 2, hartu, 3, urrundu aldan guzti bizkarra zuzen, 4, astiro, 5, astiro, 6, hartu arnasa, 7, 8, 9, eta 10. Biatu, beste enkiatzera, bizkarra zuzen, hartu arnasa, 1, 2, 3, 4, 5, astiro, 6, 7, 8, 9, 10, buelta, eta askatu. Bale, ia igarten da, ezta? Sorbaldak, berotasun puntu hori, igarten da sorbaldetan, egingo unea berriz, bana. Askatu apur bat, lasai, 10 segundotan, egon hor lasai, urik badeko zue hortik, edan urtrago bat, ontxe da bide ure, ez gero, venga, 5 segundo, eskuma aurrerantz, eskerratzin, biatu hor, lurrakin paralelo, hartu arnasa, 1, hartu, 2, hartu, 3, guazen, 4, suave, 5, astiro, 6, guazen hor, 7, 8, 9, 10, buelta atzetik, eskantza apuru bat, horrek sorbaldak, nahi bozu ez solta makilla hori, solta, esuk askatu bizkat, sorbaldak. Venga, jarraitzen gu, on, kasu honetan eskerrekin aurrin, eskuma atzera, suave, nahi bozu geixa zabaldu, eutzi hor, hartu arnasa, 1, suave, 2, hartu hor, 3, ezin gara mugitu, 4, 5, 6, astiro, 7, 8, 9, eta 10, atzetik buelta, oso ondo, eta homa, jo nengo gu bi azkenak, kasu honetan nengo gu bi azkenak, baina asko luzatzen, asko luzatuko gara, bale? Honen gara, rango honetan, hona leginduko naz, apur bat geixa zabaltzen, bale? Bi azkenak izango di, hemen egonaz, apur bat geixa zabaldu, puntan, eta aldanik eta zabalen. Vertikal hori mantentzen, bale? Vertikal hori mantentzen, eta beste 2 hamarreko. Gertu, luzatu atzera, luzatu ondo, flex, indar, eta bizkarra zuzen. Hartu arnasa, 1, ezin gara mugitu, 2, astiro, 3, 4, suave, 5, zabaldu hainkak, 6, hartu arnasa, 7, suave, 8, 9, 10, buelta erdirantz, eskerra aurrin, eskumiatzera, oso zabal, luze, venga, hartu arnasa, 1, astiro, 2, suave, 3, zabaldu ondo hainkak, 4, 5, oso ondo, guazen, 6, hartu, 7, 8, 9, eta 10, buelta atzetik beti,
utzi makila, relax, deskantzago apur bat, beste ultrago bat, nahi gozue, eta ariketi azaltzen jugona, deskantzuko denpora horretan. Eingo gu beste 3 bider hainkabakoitzakin, 3 hamarreko hainkabakoitzakin. Da izango da. Luzatuko atzera, eta atzetik, makila mugitu barik, bat, atzetik, bi. Gelditzen hor, makili paralelo lurrakin, makili mugitu barik, bat, atzin, hor. Ezin badotain atzetik, bertotik, bat, bi. Ezin banaz jun atzerut, bizkarra zuzen, da bertotik, bat, bi. Bale? Venga, 3 hamarreko, gertu, bertotik hasiko naz neube, 3, 2, bat, guazen. Mugitu haik, bat, bi astiro, 3, 4, eutzi hor, 5, sorbaldak, besok fuerte, 7, 8, 9, 10, askatu hor, askatu apur bat, lasaitxasun egoera horretan, eta hon eskerrakin, bardin. Hasiko gara bertotik, nahi da benak, atzetik. Atzetik etorri, da gora. Atzetik etorri, da gora. Ni hon hasiko naz berriz, erditik. Gertu, venga, luze makila hori, besok fuerte, sorbaldape bai, ondo itxitxe, venga, guazen. Bat, gorputze mugiu barik. 2, 3, astiro, 4, 5, 6, eutzi makilai, 7, jauzi barik, 8, 9, eta 10. Oso ondo, askatu, venga, 2 falta dire, 2 bakoitzakin, venga, askatzen azor, sorbalda horrek, askatu apur bat bezuk. Venga, oazen. Gertu, bizkarra zuzen, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berriz eskerrakin, oazen hor, bat, 2, makila zuzen, 3, bizkarra ebai, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, nik 10 etxoeten denporan, nik 10 errepikapen etxoeten denporan. Zuk 6 etxen bozu, ondo da, nik gelditzen azenin, zu bede gelditzu. Nik 10, zuk 6, oso ondo. Bale, 3 azkena, askatu apur bat, sorbaldak, askatu bizkat, ez da gumoten, baina makilik pixu hartzen dau. 3 askanak, on bai, on jungona, atzetik eta gora arte etorriko na. Venga, gertu eskumakin, hartu arnasa, bat, hartu arnasa, 2, hori da, 3, suabe, 4, 5, 6, 7, 8, 10, askatu bizkat, eta eskerra eta askena. Gertu, gora luze, gogor, atzetik hasiko naz, atzetik nator, guazen, bat, 2, 3, 4, 5, 6, eutzi makila horrei, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, oso ondo. Honei zailtasun bat nahikoa entzan ipini, engoen duzen ariketa guztik begisak itxitxe, bale? Baina, bueno, gaurkoz, nahiko eta soberan, engoena makila utzi eta luzaketak eitxe. Venga, luzatzen hasiko gara, dano batera, hortik eta gora, eta astiro. Arnasa hartu lasai, bota luze, buelta berriz, berantz. Venga, buelta gora,
Hartu lasai, bota luze. Bale, gurutzatu, sartzu buru hor. Hartu arnasa, kolpe gerrixan da gora. Berriz buelta, hartu, heldu eta bota, hartu astiro, hortik gora. Venga, zaparlo dixe goitxik, kolpe hor eta berantz. Cambio. Oso ondo askatu. Hainkak zabaldu, nire mokorra baino zabala. Eta hortik gora, bakarrik gora. Hartu arnasa eta alborantz. Aldatzen. Hartu arnasa. Hartu eta alborantz. Oso ondo. Lagunduko eginen kasu honetan, nahi bozue. Makila honekin. Beti laguntzen. Eutzi hor. Bizkarrak zuzen. Oso ondo, aldatu, hartu arnasa, helduta. Bale, ondo. Gurutzatu, azken aurreko ariketa, gurutzatu ipurdi xasatzerun, bizkarra oso zuzen, eutzi hor eta lasai. Ipurdi xasatzerut. Suabe gora, aldatu, da atzerant. Bale, suabe. Bueno, betiko lez, arnasketa bioiekin, hainkak batera, hartuko arnasik gorantz, eutzi goixan segundo bi, eta fuerte, oso fuerte berantz. Venga, ba, hainka batera, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, pa! Suabe, astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Oso. Behin gorputza landu ostean, garrantzitsua da ere burua lantzea. Lasaitzea, harmonia bilatzea, gure buruarekin goxo egotea, beraz, egunero bezala, gaur ere mindfulnessekin bukatuko dugu saioa. Prest? Eta orain, ezer ez egiteko unean sartzen gara. Behatzeko unean. Eseri zure ohiko lekuan, aulkian, bankuan edo kusinean, beti bezala, bizkarra tente, eta zeure buruari eutsiz, bizkarra inon apoiatu gabe, duintasunez. Begiak bildu eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Zure barneko munduan murgiltzen ari zara berriro. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Lehen saioetan pentsamenduak askatzen ikasi duzu. Gorputzean aurkitzen babesa. Gorputzaren une honetan hartzen atsedena.
hemen eta orain. Trebetasun horri esker, barne prozesua kudeatzeko sentsazioa areagotzen duzu. Pentsamenduak behin eta berriro bueltatuko dira, baina konturatzen zarenean, askatu ahal izango dituzu. Gorputzaren posiziora, eramanez arreta, eserita, edo gorputzaren eremu batera. Edo zerbaitekin kontaktua egiten duen eremura. Horrela, gorputzean hartzen duzu atsedena. Orain, pentsatzen ari zarela konturatzen zarenean, eta arreta berriro gorputzera eraman baino lehen, buruan sartu den pentsamendu hori zer nolakoa den etiketatuko duzu. 4 etiketa erabiliko ditugu. Hitzak direnean, hitz egiten esaten diozu zeure buruari. Irudiak direnean, imaginatzen. Emozioak direnean, hunkitzen. Eta plazerra edo mina denean, sentitzen. Ez dago besterik. Ondoren, gorputzera itzultzen duzu arreta. Eserita dagoen gorputzaren sentsaziora. Gorputzak zerbaitekin kontaktuan dagoen tokira, edo zuk aukeratzen duzun gorputzeko beste eremu batera. Lasai, presari gabe. Zeure burua berriro pentsatzen harrapatu arte. Zalantzak sortzen zaizkizunean, ez dakizunean zertan ari zaren, edo galduta sentitzen zarenean, nahasmena esan dezakezu. Ongi da, normala da, askotan gaude nahasita. Ona da, nahastuta zaudenean, aitortzea eta onartzea.
Orain, begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Praktika jar dezakezu astean zehar, zure barne prozesuak ezagutzarekin batera, zure arreta indartzen ari zara. Aste ona izan.